Gaur, kafeko amentoren eskulturaren ondoan elkartu gara, gure lankideak izan diren Jose Luis Vicente Rey eta Jose Antonio Baranderean Doronzorori omenaldia egin asmoz. Beasaingo kaferi dagokionez, amiantearekin lan egin izanaren ondorioz, dagoeneko 31 dira hildako langileak. Inor mentekorikan norbere buruan jabe, herri guztio bat eginikan ez gabiltz erori gabe. Bate goze dira bueno, ez gara bua seduko, ez gara libre izango, guztiak urtzen du goian, gailurretako elurra, huertada jausten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Bukatzeko, enpresa asko zein instituzioak gaixotasunarekin loturarik ez dutela argudiatzen saiatzen dira. Eta kaltetuak behartuta daude epaiketa prozesu luze eta astunak borrokatzera. Konpentsazio kutxa honek urtetan iramandako borrokaren errekonozimendua ere badakar berarekin instituzioen aldetik. Naiz eta sarritan esan dugun bezala, gure ustez beranduagi datorren. Besterik gabe, mi esker etorri zareten guztioi eta besta bat hartu. Agur.